Nik uste sekulako ekarpena egiten diola, ez? Ekarpena handia egiten dio, bai eduki aldetik, ez? Eta bai hizkuntza aldetik. Nik uste badala herrigintza, herrian gertatzen dena, herriko bizitzaren ispilu bat, ez? Edo behintzat, niretzat bada horren berri izateko bide bat, ez? Azken finean, bertako proiektuak, bertako jendea, ez? Agenda dena ezagutzeko, eta gainera euskeraz, ez? Orduan, nik uste talde hortatikan sekulako ekarpena egiten diola, ez? Seguraski memoria gisa, ez? Ere, herrian urtetan zehar gertatu denaren memoria gisa, mundiala izango litzateke. Ni zoritxarrez, etxean obra egin dut eta bota ditut zerbatu, ezin da gorde, ez? Baina alde hortatikan nik uste dut badala oso potentea. Nik uste dut goatuko dela sortu zenetik, ez? Garai batean lau haizetaran ibili nintzen, egunkariko bazkide izara ez hasieratik, berriakoa gero, ez? Orduan, horrekin guztiakin oso lotutago hitza, orduan, momentu honetan ezin dut esan zein zen unea, ez? Baina dudik ez dakat, hasieratikan izan dela. Hasteko, ostiral goizetan ere Gosariko laguna. Berriakin bateak buzoian jasotzen dut. Orduan, ostiraletan berriari kaso gutxio egiten diot, eta bada nire laguna esango genuke alde hortatikan, ez? Eta beste alde batetikan esango nizuke egiten dudala kriston mesedea, ze informatzen hau, ez? Bestela ere ezagutuko ez nuken jende bat edo proiektu batzuk ezagutzeko aukera ematen dialako.